Kaixo, etxaldeon, Mikel. Kaixo, berdin. Txintxo Otaño eta Iñaki Igarategiren elkartasuna adierazteko, ben askartasuna eskatzeko eta ben semedia elkartasuna adierazteko biltzen nahi zate, ez dakit, hilean ben edo, ez? Hori da, hilean ben elkartzen gara, ikastolako guraso ezberdinak eta hori eskatzeko elkartzea eta gaur adibidez txokolata dakagu mentako eta, gauza politiak ezberdinak. Eta berlez lemailen emendazkagun gure artean. Kaixo, kepa. Mikel, pankartan atzian dagoenak komentatu dugu, gutxi horra hilean beno elkartze zatela. Guraso bezala, atxilotuta dauden beste bi gurasoen elkartasuna adierazteko, baita ere beraiek dauden egoera salatzeko, enpinean espetxean egon barra bali magutu ere zertan egon garrik mengoak ez diren espetxe batzuetan. Eta ez berala aztutzen aiazteko, senidei eta etxekoei eta baita ere umei elkartasuna adierazteko. Aurrak behin marrazkita egiten nahi dira eta mendiaz, gero marrazki horiek eta kartzeletara bialtzeko. Gero, bai Txintxo eta baita Iñakiri bihariko izkiogu, hauek egindako arte obra hauek. Kaixo, Eider. Hiru bat hilabete dira, bai Txintxo eta Iñaki atxilotu zituela, nola dijo gauza, nola amakizue? Alde batetik 3 hilabete pasadia, gutxi dira, baino luzeak, era berean. Nire kasua mentat, Iñaki guendikan ez da estabilizatu kartzela batean, Badajoz eraman zuten lehenengo hilabetean, eta berriz ere Madrila ekarri dute, eskio batzuk egitera, eta oraindik Madrilen dago, baina esan diote berriz ere Badajoza emango dutela, bere destinoa gura dalako. Gu gaztelua familia bezala, bueltaka gabiltza batea eta bestea, jakin gabe azkenean nun egongo da asteburu bakoitzean, azkeneko momentu arte, eta bisitak, lortzen ditugu asteburuko bisitak, baina nire kasuan adibidez, 3 bisa bizgaldu ditu. Trasladuak diala eta ez diala, eta horrek esan nahi du 3 hilabete goitula eta bere alabak behin bakarrik dituzten. Txintxoren kasuan dago momenturo dago kartzela berdinean. Orduan, festibak egiteko mugitu dituzte audientzia nazionalera, baina galdu ditun bisitak berriz ere berreskuratu ditu, dago kartzela berdinean. Baina Iñakiren kasuan kartzela ezberdinetan dagoenez, berriz eskatu behar ditu bisitak eta ez dira onartzen egun batetik bestera, pasatzen dira 15 egun. Orduan, hilabetea juten dan bezala, hilabete hortako bisa-bis hori galdu egiten ditu. Ordu terdi, 2 ordu dian horiek, azkenean kontaktua daukatun bisita bakarra da, hilean behin, eta nire kasuan behintzat 3 galdu ditu. Gurasoen aldetik behintzat, hilean behin elkartzen dira, ez dakit, zentzakore, oxigeno pixkate, animo hori... Gandikan jendeak buruan dauzkala. 3 hilabete pasat diala, niretzako igual luzeak izan dira, bestentzako igual erresagoa da astutzia, baina gero hilean behin hemen elkartzen dirala. Gainera saiatu gauzak berdinak egiten. Txokolata da bezala, onden, egia esan eskerrak emateko.